Telebistan pixkanaka pixkanaka ikasten ari gara, eta badakigu plato batez dela animalia batentzat lekurik onena. Garaiak aldatu egin dira, eta eskerrak. Beran batzen zean, zen aukera izan duenan baserrian egotean, bai. Eta ba hori, ba beia ari esnea teatzea. Ah, beia jetzi edo, itzi bai. Edo, eta etzen un egin ahal izan. Ba, ja. Eiteko aukera batzen Jose Mari nikullu juntzena, han esne beia zauden. Jo, eta etzun egin. Eseri lasai? Errape azpian jarriko dugu. Ara? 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 Ez ino? Ondo egin duela. Gauza bat da, mutilari animoak ematea eta besteak ezurra esatea. Jaitsi duen esnearekin ebaki xistrin bat hartzeko ere, nahiko larri biliko ginateke.